Arratsaldeon, Txuma! Arratsaldeon! Zer moduz? Ondo, etorri. Eskerrik asko etortzeari. Eskerrik lasai, sofa guztia zuretzat, Txuma. Oso ondo. Bai, ezta? Zer modu, Txuma, ongi? Ongi. Zaude, ongi sentitzen zara? Gustora etorri nahi. Bai, eskerrik asko etortzeatik. Badira urte batzuk zure abesti berririk ez genduela entzuten, 2018an okerrez pagoden marmokak eta itxas izarrak atera zenuenetik. Single txiki hori, bai. Hori da, eta 5 urtera gautegiarekin zatoz. Hau izan da, sugeldoan prestatutako disko bat? Ez dakit, batzuek pandemia tartean egon zela eta asko eragin zilela, eta nik ez detolako eragin berezirik izan, baina bai alpertu. Alpertu egin zara, Txuma? Bai, nolabait bai. Bai? Eta orduan honek aitzaki edo balio izan dit aurrera egiteko, ez? Beste zerbait egiteko eta hautsak entzeko, gitarrari eta gogoari ere bai. Ze hor, batzutan behar dezu nolabaiteko bultzada bat jarraitzeko honetan. Bueno, kasu honetan bultzada Nick Cave dela esan dezakegu? Ze australiarraren miresmena azaldu izan duzu behin baino gehiagotan, baina oraingo honetan gautegia zer da, bere omenezko disko bat nolabait? Bueno, egia esan, nik ez dakit, Nick Cave, gustoko dudan musikaria da, baina nien naiz oso mitomanoa hortakoz. Eta disko honek dauka historio prosaikoago bat. Asuntua da, eskatu ziutela Izarran Star ziklo baterako, nazioarteko musikari edo gustoko genuen musikari bat lana kartzea, euskaraz, ingelesez berdintzen, ez? Baina gure modura. Eta pentsatu genuen oso lana handia zela 4 kontzertu egiteko. Banda osoa montatu, ensaioak egin. Eta orduan Nocturama, tartean etorri zitzaidan, kotxean nengoela, ezagutzen nuen disko hori eta gustoko nuen. Eta pentsatu nuen oso erresa zala oholtzara eramateko. Pianoan oinarrituta dago, Rafa Zebes daukat, pianista. Gitarra eta hotsa egin dezaket, itzuliko dut, euskaraz eman, eta holaxe, horregatik aukeratu genuen. Eta zergatik gustatzen zaizue hainbeste Nick Caveen estilo hori edo? Zer dauka? Bueno, nik uste dut horre songwriters edo deitzen diren horiek ez, asko daude, eta suposatzen dut, horrek nolabaiteko gustua sortu didala, ez, dakit, gustatzen zait tempo hori eta inguru hori gustatzen. Nocturama diskoa hortxe eskura tokatu zitzaizun, baina beste arrazoi bate badago zehazki Nocturama izateko? Euskalara ekarri duzuna? Ez dago beste arrazoirik, egia esan diskoa gustoko dudala, ez? Baina nik enuke esango hola miresmen berezi bat dudanik, baina ez Nick Caveren dako eta ez beste inoren dako. Gustatzen zaizkit gauza asko entzuten dut, musika asko entzuten dut, eta gaina Bilbo Hiri Irratian egiten dut musika saio txiki bat astean, eta horrek eramaten musika asko entzutera eta egunean egotera, ez? Hor zegoen diskoa gustatzen zitzaidan, arrazoi prosaiko hori ere tartean, eta holaxe. Gero eraman dugu estudiora. Lan handia izan zen azkenerako. Hitz guztiak itzultzea eta metrikan jartzea eta egingo dugu zerbait honekin. Eta zuk uste duzu mugarria izango dela Txuma Murugarrenen diskografian gautegia, disko hau? Inoiz ez dakizu ze gertatuko dan disko batekin, egia esan. Nik disko hau ez dut erabat nire ikusten, hori egia da. Ez dakit berezia dala, nire abestiak ez direlako, lehenbiziko aldiz egiten dut honelako gauza bat, inoiz ez dut egin besteen musikarekin, besteen abestiekin disko oso bat, ez? Ordan izan da, nolabaiteko joku bat, esperimentu bat, eta noraino helduko dan, ez dakit egia esan. Txuma Murugarrenen gautegia aurkeztuta dago da, eta aurkezpeneko irudia ditugu. Hau nahi dizut esan, zintzoa nahi dut izan, lehen maitaz
dizuna ez da zerbait faltsu. Urak jotzen gaitu olatuek guzanpatu, zure babes arroka izango nauzu. Batzutan gogorra da, jaizten dugu guardia, baina ezerk ezin gaitu aldatu. Aizea txistuka aurrengo 1000 urtetan, zure babes arroka izango nauzu. Zure babes arroka izango nauzu. Zure babes arroka izango nauzu. Egin dudan onena, zu miratzea izan da, ezkontzeko zinturan hautatu. Gelditu nerekin da izango garari, arroka gotor eta altu. Babes arroka gotor da altu. Babes arroka gotor da altu. Ilargi azpian, gure estibidaian, maltau artean... Ze polita, eta zure aurpegiak esaten du, gustatzen zaizula ikusten duzuna, edo entzuten duzuna. Bueno, ari nintzen, bai, eski oso polita izan zen, hor bildu ginelako, aspaldi bildu gabe, Rafa, Nacho eta Irurok, eta holako formatuan eman ditugu 5.000 kontzertu. Eta aspaldi juntatu gabe ginela, oso gauza polita izan zen, egia esan. Bai. Bueno, hor ikusten ditugu pianoan Rafa Acebes, gitarran zuzeu, baterian ikusi duguna, zein da? Nacho Beltran. Nacho Beltran hori da, eta Angel Unzu gitarrarekin baita ere? Bai, baina ez da egon. Hemen ez da egertzen, baina grabaketetan bai. Bai, grabaketan egon da, beste bateri jole bat ere egon da. Nacho Beltranek ez du grabatu diskoa, grabatu zuen Oriol Floresek. Oriol Floresek, ados. Bai, horrek grabatu zuen, baino gero zuzenetan egongo da Nacho nerekin. Angel Unzu egin zituen gitarrak, oso eskuzabala delako nerekin, oso laguna handia gea. Eta Miguel Ramírez, nerekin dabil sasoiluna garaitikan, egin ditu bajuak. Eta Rafa Acebes, nola ez, pianoan, hori beti, esparima dugu hirukotean egiten, gu bilok ere joaten gara, Rafa eta bilok asko egiten dugu. Hori musikari dagokionez, diskoko letrak, Nocturama diskoa zuk itzuli duzu, ekarri duzu euskarara. Zer moduzko lana izan da hori? Lan estua izango da itzulpenarena noski. Puzzle bada. Itzulpen librea izan da, ala literalki egin duzu? Ezin dozu literalki itzuli. Nik, literalki itzul dezakezu baldin eta bada irakurtzeko. Orduan, hor igual gehiago estutzen-zea letrara, jatorrizkora. Baina musikan hori ezin duzu egin. Lehenbizi egiten da zerbait nola esan, zakarrian, egiten duzu lehenbiziko zirriborro bat. Eta gero, gitarra hartu, eta hasi abesten egin duzun hori, Ea nola entzuten den. Eta orduan, hau kentzen da, bestea jartzen da, ura erori, bestea altxatu, eta holaxe, Bai, puzzle bada azkenean. Honetara banentorren pixka bat entrenatuta, Lurriden omenezko diskoan, Jonan Ordorika zenarekin egin nuen proiektu oso polita izan duzen, eta lehenbiziko aldiz egin nuen olako gauza bat, Itzuli, artista baten letrak, eta aber mantentzen ziren euskaraz, Hori izan ere, Jonanen, zera garai hartan, Jonanen, Erronka, ez da? Bai, urduritasuna, Eta, hortikan entrenatuta, hasi nintzen nik eif ere ez dete mango, ingeles ez, euskarara ekarriko dugu, eta ekarri genuen. Ez da oso gauza, esan, segurazki ez desaririk irabaziko. Itzulpenagatik. Baina, balio du.